Amaren hitzaiek entzutean ohartu zen Gregor. Inorekin zuzenean ez hitz egiteak. Eta familiaren barruan zeraman bizimodu monotonoak, burua nahasi zioten 2 hilabete haietan, bestela ez baitzuen zentzurik bere gela ustu nahiak. Kobazulo bat bihurtu nahi alzuen bere gela gozoa heredatutako altzariz eroso jantzita, batera eta bestera eragozpenik gabe narrasean ibili ahal izateko gizakia zen garaiaz erabat ahaztuta? Ahanztura hartatik hurbil zegoen, eta aspalditik entzun gabeko amaren ahotsak astindu bat eman zion. Ez ezerken du, utzi dena bertan, ezin zion muzin egin altzariek bere egoeran zuten eragin onari. Eta kaltea ez baizik mesede handia zen, altzariek eragozten bazioten zentzurik gabe narrasean ibiltzea. Zoritxarrez, arreba ezen iritzi berekoa, ohituta zegoen, ez arrazoirik gabe, Gregorren arazoei buruzko aditua izatera gurasoen aurrean. Beraz, amaren aholkua aski zen, arrebak altzari guztiak kendu nahi izateko, komodaz eta idazmaiaz gain, ezinbesteko sofa izan ezik. Eskakizun horretara eraman zuena, ez zen soilik izan ume baten egoskorkeria eta azkenaldian ustekabean eta nekez eskuratutako konfiantza. Izan ere, konturatuta zegoen Gregorrek leku asko behar zuela arrastaka ibiltzeko eta altzariak antza ez zituen batere erabiltzen. Agian, zerikusia zuen, adin hartako neskatien astoramenak ere beti berea egin behar. Eta horregatik erakutsi zuen Gregorren egoera, bere zena, baino izugarriago, are gehiago saiatu ahal izateko nebaren alde. Izan ere, Gret, beste inor ez zen sartzen ausartuko, Gregor horma hutsen nagusi zen gela batean.